gero, eta epagria. Eta gero, infinito. Eta Iba. Jan. Agur. Ken, pasatu barik, bonito. Listo. Kaixo lagunak. Lehenengo txokolata. Lehenengo dugu bate bat. Lehenengo txokolata. Gero, galleta. Esnea eta gero atarikariera botata. Gero Oskailuan sartu, eta gero Jan. Agur lagunok. Kaixo. Gaur egiko dugu tarta bat txokolatezkoa. Lehenengo esnea jarriko dugu. Gero hartu galleta eta jarri esnea. Gero galleta
sartu oskailuan. Eta prest dago jateko. Agur lagunak! Altuago. Kaixo lagunak. Kaixo. Egingo du